iruditzen zait, konpositore batek ez duela idazten instrumentuarentzat, ze instrumentuak bere limiteak ditu, kaja batek bere limitea dauzke, eta ezin du melodia bat sortu, ezta? Eta guk gorputzean limiteak dauzkegu, hau da, eta horrek afektatze jo nolabait instrumentu berari. Orduan, konpositorak ez du idazten instrumentuantzat, konpositorak idazteu instrumentistarentzat, denentzat. Eta orduan, garrantzitsua ikustet ahotsaren presentzia, denak daukagu ahotsa. Eta ahotsa izan daiteke, beste instrumentu bat gehiago, sonoritateak sortzeko besterik gabe, esanahirik gabe, besterik gabe olakok erabiliz, edo ja semantikoa izaten, hau da, esanahi bat daukenean. Orduan, hasi naiz pixkanaka ahotsaren presentzia nere horretan haundigoa izaten. Bai, horregatik daukete denak ahotsarekin erlazio hori.